Beste grafiti gile bat dugulako, kasu hontan Arrasateragoaz, gaur Nomadak Festivalean mural bat pintatu dute, eta Izaskun Moiano bertan da, eta Izaskun ez dakitzuk parte hartu duzun edez, baina amaitzea romentzarete. Hala da, bai, Maialen, amaitzear gaude, hemen sortzen ari garen, ekimen polit, hau grafitirik ez, muralismoa. Mural bat egiten ari dira Arrasaten, eta zuk aipatu bezala, Nomada jaialdiaren bigarren edizioko ekintza bati buruz ari naiz. Hau berria da guretzako, beraientzat bigarren edizioa da, baina guk gehiago jakin nahi dugu, horretarago, Aizpea dago gurekin, Aizpea, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo hementxe disfrutatzen pixka bat. Ikusi dugu, arrakasta hutsa izan dara parte hartzea, ze ja, kasi, zeurtan hasi zarete, 6:30. Bai, hori da. 6:30 hasi, da ja, kasi bukatuta duzue. Konta iguzue, zer ikusten dugu arratsale honetan Arrasaten? Bueno, lehenik eta behin izan dugu Sosa Arrazakeriak eman duen mentoretza sozialaren inguruko hitzaldi bat, eta horrekin guztiz erlazionatuta, hemen atzean ikusten duzuten murala. Goazen pixka eta hasierara Nomada jaialdia, zer esan nahi du, zein da zuen helburua? Bueno, gure helburu nagusia da kultura erramenta bezala erabiliz, gizarte inklusiboago bat sortzea. Batez ere, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak protagonista bihurtuz. Ze polita, ze ekimen polita, ze zuen artean zubiak eraikitzeaz gain, artista ugari ere deskubritu gizakezue. Bai, gainera kulturaren espresio anitzetan. Osa, bai, muralismoan, ekin erlazionatuta, bertsolaritzan, baitere argazki gintzan, dantza, musika, espresio anitzak izan ditugu. Beraz, artea izango da nagusi eta gainera ekimen solidario batean esango dugu? Bai, hori da. 15 izango dira ekintzak, baina ez bakarrik Arrasaten, beste herri batzuetan ere antolatu dituzte. Hori da, izenak esaten duen bezala, aurten inoiz baina gehiago Nomada bihurtu dugu festival hau, eta udalerri ezberdinetan eginda, Derion, Errenderian, Irunen, baitare hemen, Arrasaten, noski. Eta azken galdera bezala gustatuko litzaidake jakitea, ze harrera deitu dit botikin nomada. Zer da botikin nomada? Zer ekimen berri bat dela esango dugu? Bai, hori da. Madrilen dagoen elkarte batek, Grigri elkarteak lagundu digu prozesu politontan, eta sortu dugu guztion artean, herrialde ezberdinetan, botikin bat. Baina oso botikin berezia da. Herriko txoko ezberdinak sendatzeko erabili dugun botikin bat. Eta bertan jarri ditugu gustoko ditugun txokoak eta partekatu ditzakegun txokoak eta oraindik gustatzen ez zaizkigunak nolabait konponbidea emateko. Ze ideia polita. Aizpea, eskerrik asko gurekin izatearren, zuen emauseko ateak ez pare zabaltzearren, eta nola ez guzti hauei zuen lana erakusten uzteagatik. Eskerrik asko, Aizpea. Eskerrik asko zuei. Ze ondo, eta hemendik agurtuko zaituztet, ikusten ari zareten bezala, bukatzear dago, bukatzen ari dira beraien lana esango dugu, oso polita geratu zaielako mural hau, eta Nomada jaialdia aipatu dugu, gu ere pixka bat nomada sentitzen gara bibazuek, badakizue, egunero herri ezberdinetik kaso egiten dizugolako, eta batez ere gaur, Azpeitian hasi, eta Arrasaten bukatu dugulako bihar, auskalo momentuz, hemendik agurtuko zaituztet. Izaskun, eskerrik asko Arrasatetik zuzenean, eta